Oronozko lanbide heziketako ikastetxe berria abenduan hasiko da eraikitzen 13 heziketa zikloko hasierako eskaintzarekin. Lurralde koexioak Elizondoko zubi berriaren obrak lizitatu ditu herrirako sarbideak hobetu eta hiriguneko trafikoa arinduko duen funtsezko azpiegitura. Nafarroko gobernuak aireko konektibitate maila iragarri du nazioko eta nazioarteko hegaldi berriak zehazteko. Euskerari buruzko Nafarroan egindako ikerketa batek agerian utzi du hizkuntzaren eta euskal hiztunen komunitatearen hautemate indize handia. 4 dokumental lehiatuko dira apirilaren 7tik 10 Iruñeko Ekozine zinema eta ingurumenari buruzko nazioarteko jaialdiko 6 ofizialean. Norbere mundu intimo ikuskizuna aurkeztuko du Mirare Martiarena umoregilea Julio Soto bertsolariarekin igandean Elizondon. Oronoz Mugairiko lanbide heziketako ikastetxe berria eraikitzeko lanak 2025ko abenduan hasiko dira. Baztan, Bidaso eskualdeko udalek eta ikastetxek egindako proposamenean oinarritutako prestakuntza eskaintza batekin. Guztira, lanbide heziketako 13 ziklo presentzialek osatuko dute. Lanak 2028ko ekainean amaituta egongo dira eta Oronozko ikastetxeak 2028-2029 ikasturtean lanean hastea aurreikusten da. Oronoz Mugairiko lanbide heziketak berriaren prestakuntza eskaintza bulegoko informatikako eta elementu metalikoen fabrikazioko oinarrizko graduko zikloek osatuko dute. Erdi mailan Oronozek ziklo hauek eskainiko ditu. Administrazio kudeak eta mantentze elektromekanikoa, erizaintzako zaintza osagarriak, mekanizazioa eta ekoizpena agroekologikoa, zentroak basogintzako eta natura inguruneko kudeaketako goi mailako gradua ezarriko du. Nekazaritza ekologikoko erdi mailako prestakuntza zikloaren lehen promozioa amaitu ondoren, eskualdeko hezkuntza, lan eta gizarte beharrek hala justifikatzen batute. Hezkuntza sailak hortarako behar diren espazioak eta ekipamenduak planifikatuko ditu eta ikastetxe ireki eta 2 urtera egongo da prest. Goi mailan Oronozek honako ziklo hauek eskainiko ditu. Administrazio eta finantzak, mekatronika industriala, gizartaratzea eta zuzendaritza laguntza urtebeteko modularra. Era berean, ostatu eta garbiketa laguntzailearen lanbide heziketa bereziko zikloa eskainiko du. Ingurune naturaleko eta denbora libreko gidariaren erdi mailako prestakuntza zikloa Lekaroz 2. heziketa zentroak eskainiko da. Hezkuntza saileko azpiegitura zerbitzu behar diren egokitzapenak egingo ditu. Espazioi eta ekipamenduei buruz araudian jasotako baldintzak betez emateko eta ikastetxe berria martxan jartzen den unera egokituko ditu egokitzapenak. Ziklo eskaintza berriaren premien azterketa amaitu behar dela kontuan hartuta ere, hezkuntza sailak kalkulatu du gutxi gorabehera eta 2024an esleitu gabe geratu zen proiektuaren ekipamentuaren kostuan oinarrituta, proiektu berrirako ekipoetan egingo den inbertsioa 5 milioi euro ingurukoa izango dela. Lurralde koexiorako departamentuak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez Elizondoko zubi berriaren obrak lizitatu ditu. Azpiegitura horrek herrirako sarbideak hobetuko ditu eta hiriguneko trafikoa arinduko du. Proiektuak 2.769.890 euroko aurrekontua du eta 22 hilabeteko epea du proiektua gauzatzeko. Azpiegitura berriak Iruri eta Elizondoko saihesbidea, NA 8.207 leheneko 121 BR-pidearekin lotuko du, Baztan ibaiaren gaineko biaduktu baten bidez, herrira iristeko eta handik irteteko bide alternatibo bat erraistuz. Konponbide hori esker gaur egun Baztan berri auzoa zeharkatzen duen trafikoa desbideratu ahal izango da eta horrek bide segurtasuna eta bizilagunen bizi kalitatea hobetzen lagunduko du. Lurralde koexiorako kontseilaria Oskar Txibitek nabarmendu duenez, proiektu hau Elizondok egindako aldarrikapen historiko bati emandako erantzuna da. Izan ere, hamarkada bat baino gehiago darama hiriguneko zirkulazioa murriztuko duen bide alternatiba bat eskatzen. Zubi berri honekin mugikortasuna hobetuko da eta oinezkoen eta gidarien segurtasuna indartuko da. 2012an Iruri eta Elizondoko saihesbidea ireki zenetik azpiegitura hori
ez dagoenez, ibilgailuak udalerri barrutik ibili behar izan dira. Obra honekin saihesbidearekin lotura eraginkorragoa izatea erraisten da, eta ibilgailuak bizitegi kaletatik igarotzea kentzen da. Irisgarritasuna eta bizilagunentzako segurtasuna hobetuz azpimarratu du Txibite kontseilariak. Kultura, Kirol eta Turismoko kontseilaria Rebeka Esnaolak aireko konektibitate mailaren sorrera iragarri du. Sektoreko eragilekin lankidetza publiko-pribatuko lan espazio bada. Iruñeko aireporturen loturako hobetzeko helburuarekin sortua. Nafarroko garapen ekonomiko eta turistikorako gai estrategiko gisa. Eragiketa berria astean bitan egingo da, astearte eta larunbatetan. Asteartetan 7:30 irtengo dira Tenerifera eta larunbatetan 9:20 gutxitan aireratuko dira Kanariar uhartetako aireportura. Iruñeko aireportuak ibilbide berri honekin hobetu egiten du Madril eta Kanaria Handia arteko lotura nazionalen eskaintza. Datozen asteetan aireko konektibitatearen maila deiturikoa deitzea espero da, bertan, nazioko eta nazioarteko konexioen proposamenak eta Nafarroko gobernuak airelineekin egindako topaketetan parte hartu ondoren egindako lana aurreratu ahal izango da. Hala nola, Tour Espainiako aire konektibitatearen jardunaldia pasaden martxoaren 12 eta 13 Santanderren egin zena. Nafarroko biztanle gehienak 73ak euskara sustatzearen aldekoak edo oso aldekoak dira, eta 17 baino ez daude aurten. Xabier Erizek eta Carlos Vilchesek Eusko Ikaskuntzaren eta Nafarroko Gobernuko Memoria eta Bizikidetza Kanpo eta Ekintza Euskara Departamentuaren arteko hitzarmenaren esparruan egindako ikerketa baten arabera. Hori da, foru komunitateko errealitate soziolinguistikoa eta euskararen sustapenaren inguruan herritarren artean oihartzun handiena duten balioak hobeto ezagutzera bideratutako ikerketaren ondorio nagusia. Ana Urkiza, Eusko Ikaskuntzako lehendakaria, Ana Ollo, Nafarroko Gobernuko lehendakari ordea, Xabier Eriz eta Carlos Vilches, ikerlari eta zuzendari zientifikoak eta Javier Arakama, Euskara Bideako Nafar Institutuko zuzendari gerente izan dira aurkezpenean. Ollo lehendakari ordeak ikertzaileei egindako lanagatik eskerrak emateaz gain, ikerketaren garrantzia azpimarratu du bi arrazoiengatik. Esparruari eta xedeari dagokionez. Ollo gogoratu du Nafarroko Gobernuko ikaskuntza bezalako erakundeekin egindako lankidetza egonkorraren apustuan kokatzen dela. Hizkuntza politikaren arloko eztabaida eta plangintzei euskarri eta ikuspegi zientifikoa eta analitiko batekin ekiteko aukera ematen duena. Horri esker gaineratu du Ollok, ekite pausatu eta sakona lortzen da eta gainera zordun garen gizartean mugitzen diren iritziak eta sakoneko korronteak aztertzen dira. Alde horretatik memoria eta bizikidetza kanpo ekintza eta euskerako kontseilariak Ollok azpimarratu du ikerketa horiek baliagarriak direla Nafarroko Gobernuaren hizkuntza politikak bideratzeko. Izan ere gure komunitateren aniztasuna islatzen eta kontuan hartzen du. Bizikidetzaren baita hizkuntzei dagokiona ere. Garrantziaren aldeko apustu egiten du, aniztasunatik eta azkenik euskara balio erantzi gisa azpimarratzen du Europako testu inguruan eta gero eta mundu uniformatuagoan. Ikerketaren helburu nagusia Nafarroko gizartean onarpen sozial handiagoa eta txikioago duen euskararen sustapenari buruzko diskurso elementuak identifikatzea eta aztertzea izan zen. Helburu espezifiko gisa oinarrizko gizarte banaketa ezagutzea. Hizkuntza taldeen, hau da euskaldunak, erdaldunak, adin taldeen, generoen eta lurralde soziolinguistikoen arabera. Metodologiari mistori jarraituz 2023an zehar fase kualitatibo bat garatu zen. Fase horretan, Nafarroko biztanleriaren profil soziodemografiko nagusien adierazgarri diren personekin egindako talde lanaren bidez diskurso elementu errepikargorrenak identifikatu ziren. Ekozine, zinema eta ingurumenari buruzko nazioarteko jaialdi Iruñan da berriz. 4 dokumental emanen dituzte Debalde apirilaren 7tik astelehenetik 10 urtzeguna bitarte. 6 ofizialeko proiekzioak herritar orori zuzenduta daude eta Golen Baiona zinema aretoetan
emanen dituzte arratsaldeko 7:30. Elkarrizketarako eta gizartea eraldatzeko arte gisa hartzen du zinema nazioarteko jaialdiak. Jaialdiaren inguruko informazioa udalaren ingurumen hezkuntzako webgunean konsultatzen alda. 4 dokumentalak sail ofizialean lehiatuko dira eta arratsaldero, proiekzioa amaitu ondotik ikusleak filma sortu duen taldeko kide batzukin elkartzen halko dira. Hala, ikuslek langileen ahotik izanen dute dokumentala egiteko esperientziaren eta zailtasunen berri. Eta zehaztasun handiagoz jakinen dituzte filmatzeko prozesuaren eta postprodukzioaren nondik norakoak. Umorea eta bersoak nahasten dituen elkarrizketa aurkeztuko du Elizondon Mirari Martiarena umoregileak Julio Soto bersolariaren laguntzarekin. Martxoaren 30 egiteko bazen ere, azkenin apirilaren 6 mugitu dute emanaldia, hau arratsaldeko 7 izanen da Arizkunenea kulturretxean. Estrenakoz aurkeztuko da ikuskizuna. Bersolari frustratu izatearen albokaltek eraman dute Mirari Martiarena umoregintzara. Umoregintzak itzularazi du berso mundura. Agian horregatik egiten ditu bakarrizketak bersotan egiten zuen postura berean. Bersolariekin banaka hitz egin nahi du bizitzako momentu intimoetan bersoak izan dezaken lekuari buruz. Bersolaria bersotan, bakarrizketalaria bakarrizketak egiten, buruz buru baina ofizioka, stand-up librean.